oxigenik, ziurrenik Ander Alainak hartuko du, idunek hori, eta zelairatuko dena, arratsaldeko azken karta esan dezagun, jokorako bestelako aire bat eman dezakena, Casares izango da. Horixe, Miguel Ángel Tomeren azken esperantza. Jendea gustora, jendea gustora batez ere, bueno, bisitasun puntu hori sartzen diolako, badaki jendeak zer ematen dion Casaresek, eta ikusiko dugu lortzen duten berarekin jokoa lotzea, ez? Alata guztiz ere, nahi hitzeita asko partikularki, aurrelari bat nik usten dut zelai erdiko, partida irabaztean nahi horrezu bat ere, zelai erdiko jokalari bat kendu eta igual ja benetan bi egalago zuirikita jokatu eta bi aurrerarekin jokatu, ez? Gertatzen dago, bueno, berak ikusten du partidua ez dagoela itxura honik, ezinean ikusten dela eta askotan, asko sobetu izaten dela lasai. Eta begira hor, Orkatila, bakarrik. Katiatuta gelditzen zaio atzean. Orkatila ez, nik uste belauna dela benetan. Bai. Gauza bada takoak. Eta keinuak. Eta hiru aldaketa egin da. Eta hiru aldaketak egin berri. Orkatila okertu, baina hor eta gero belauna gelditzen zaio. Ea ez errez duen Ibon Gutierrezek. Irudia mingarri izan da. Hiru aldaketa egin da. Eta orantxe egin da. Uste jarraitzoko aukerarik izango duenik, ikusiko dugu, hori igual momentuan ez da albiste ona Alavesentzat, momentu zelaia utzi egingo du, 10ekin geratuko da une batez, eta horrela den, bitartean, gimnastikak ere bere azken aldaketa egingo du. Hala da bai, Brazales kutziko du zelaia, eta Jorge 9 zenbakiarekin izango da berdeguneratuko dena. Aldaketa guztiak egin dituzte beraz, 9 zenbakia, Jorge gora joango da, aurrelari moduan, badoa Brazales, aukera gutxi izan du, lehia egin du behintzat. Eta Ibon Gutierrez baimena eskatzen ari da, sartzeko? Bai. Piskat orkatilak eta belauna bizka konpondu eta venga. Errenka, ikusten duzuenez. Beste aldaketarik ez duelako Álvarez Tomek. Eta oraindik 12 minutu eta luzapena partida bukatzeko. Falta indianok Sirori. Falta gutxi, biharreko zatian, Eta gitorrela begin duen faltarik edo. Joseba, eta egun guztian ikusi ezugun eguzkia azken ordu hontan azaltzen hasi da, Gasteizaldean. Halaxe da bai, gaurko partidua bitxikiri asko ari dauzten, eta hori hoietako bat. Zeru aldean ere, zikoitz hasi da eguna, euria emanaz, eta, triste neguko eguraldia, baina berriro ere aste guzien bezala mozorrotu eginda zerua, udagiroa. Nola baita esateko? Bai, hori, nola baita esateko. Gutxi gora bera, ez da? Udagiroa. Jokoz kanpo, Jorge zelairatu berria. Gereñuk atera du. Zuzenean Sirori eman dio, gaizki atera. Ibon Gutierrezek ikutu du. Errenka, Ibon Gutierrez, baina sufritu beharko du oraindik minutu batzutan. Ez dakit oso komenigarria den joanan, ez dakit. Segun eta zer dauka, noski. Hori da, baina bat gutxiagokin egotea ere, askotan, zuk amaikakin egoteak beti zulo bat apatzen duzu, eta besteak, psikologikoki ere, besteak... Hor ikusi dugu esfortzu txiki bat esprinan egiteko dago, Casares iritsi zaio baloia, Casaresek erdiratu, txaloa berarentzat, kornerra Alavesen alde. Guztionez, aguanta, 10 minutu aguantatze balin baditu. Ez badu bere lesioa ez du okertzen edo txarrera eramaten. Aukira begiratzen ari da, eta uste dekeiago duela txorkatilekoa belauneko baino. Belauneko gestoa eta hona egiten du. Erdiratu egin du, kornera atera du baloia berriz ere Alavesentzat. Casares area kanpoan baloia kontrolatu. Jorge kendu dio, baloiona Jon Moiarentzat. Ezin errematea, gero Jito, jokoz kanpo. Lehenago, Marrazainak lehenago jaso du banderatxoa. Penalti eskatzen ari dira. Jauzik eta
egin aurretik. Bai. Eskuarekin ikutu duela ari dira eskatzen Alaveseko jokalaria penalti eskatzen, baina lehenago jaso du Marrazainak banderatxoa jokoz kanpoko posizioa diraziz. Josete bezinean. Begira, jaurtik eta eskuarekin, bai. Baina aurretik. Eta Josete zinean. Beratzikin amaituko du Alavesek. Zinean. Beno, amaika ditu, Bai, zelaian amaika daude. Nola dauden, ja beste gauza bada. Beste kontu bada. Ezkenean luze partida Alaves ingo zaio. Hori ematen du, Hori ematen du. Baloi una beratu dute Gasteiztarrek, gero gaizki jokatu eta alboko sakea gainera gimnastikak aterako du. Bai. Zer du, iztarrian atzean gaur asko ari da gertatzen hori, Asko. Alare hemen goian hor behian baino gutxiago sufritzen da Juanan. Horrelakoetan. Kontatu, nola gertatu. Jaurtik eta batzuk egiten ibili gara, partidazke horretik, korner batzuk zuzenean sartzen eta bar, eta, bueno. Hortik aurrera, imagina dezala jendeak zer gertatu den. Batzuk zuloa ere egin dute, korner inguru horretan. Joseba itxili dago. Alainak urrundu du, minutu gutxi geratzen dira Mendizorrotzan, 8 eta luzapena utxean Alaves. Eta gimnastika, liderrak garaipena behar du, beste 3 puntu eskuratzeko, 50 ditu, aldearekin da liderra, baina lehen postu horretan aldeak haunditu nahi ditu, Tomeren taldeak, Jon Moya, Indiano kargi eta garbi, orain taldea zuzentzeko erantzunkizun hartu du, Ibon Gutierrez min hartuta dagoelako, zelaian jarraitzen du. Bai, eta arestian korner ateraldi batean medikoak esan dio Tomeri ez dagoela bere honean, eta Tomek Iboni nola edo ala jarraitzeko eskatu dio, lasai jarraitzeko eskatu dio. Azken finean oztopo pixka bajartzeko beste. Bai. Hori Casares, besterik ez. Atzean utzi du aukera, jaurtik eta oso txarra. Nola gelditu da. Josetek. Bai. Honek ere arazoak ditu. Horre ere kontuan hartu behar da, gimnastiako entrenatzaileak hori kontuan hartu behar du, ez? Ez dugu zango pederatzen dauden, baina bai bilogalari bere lan asko murriztu duten min hartzen dutelako, ez? Bat Ibon Gutierrez da, hor dabil Errenka, Josete bera da, ez da pausutxo eta aurre egitea igual kalte izaten da beraien zago, baina bai zelai erdikoek eta askatasun gehiago jokatza eta min gehiago egitea aukera dute, eta hori aprobetxatu behar da, aprobetxatu behar dute beraiek, Alavesek alderantziz, kontu gehiago jokatu behar du. Baloia Jorgerentzat, kontrol ona Jorgek, ea zer egiten duen arean sartu da, Angel hori gabe geratu da, eta teko sake izango da. Ez? Kornerra. Kornerra eman du epaileak, gimnastikaren aldeko kornerra. 7 minutu geratzen dira partida bukatzeko Mendizorrotzan, utxean Alaves eta gimnastika ez dugu golik ikusi. Ezki oitzen egara, pasaden astean ere. Bai. Eskubi aldetik aterako du kornerra, Dani Kobok. Lehen zutonean, ezin errematerik egin. Jaurtik eta urrutitik egin nahi zuen Kusik. Alavesek baloia gainetik kendu besterik ez du egin. Iban Crespo. Atezainak luze aterako du. Siro. Dani Kobo. Dani Koboren baloia ezkerrera. Javi iritsi da, ea zer egiten duen. Keinu bat, atzelare gainditzea lortu du, lurrera joan da epaiaren aurrean. Epaiaren muturrean gertatu da jokaldia, Javi oso haserre altxatu da. Lehen zatian honek txartela ikusi du bere burua lurrera botatzegatik. Jokaldia berdina zen, ez? Eta... txartela atera behar balin badu, niko neruz erantza baditut, Hor, jarraitu egin du. Hor, jarraitu ez da, zertxore. Eta hor... Urrengo jokaldian da, hor lurrera joaten dena.
Casares, bere abiadura, hor da, zelai erdia zeharkatu du Casaresek, baloiarekin jarraitzen du, erdian Jito eta Oskar Martínez, pase ematerakoan ez du asmatu, ala ere erason